Aurten pandemiaren eraginez, ez da izango ohiko Madalen egunik ez da Andra Mari Jairik Bermeon. Hala ere, udara begira, kultur egitarau zabala aurkeztu dute Aritza Baroa, Bermeoko alkateak eta Alasne Zumeta, Bermeoko kultura zinegotziak. Bai, bale, listo, venga. Egun ondan hori eta lehela eskerrak emon gaurko deialdi honetara beste behin etortiarren. Gaur udera begire plantako gara, gaur udeko egitaraueri begire plantako gara, eta apurbet bizi dugun kontestu honetan, udeko egitarau ezein izango dan kultur eta isialdireko egitarau ezein izango dan aurkeztu gura dugu, eta horretarako Alasne Zumeta kultura arloko zinegotzi arduradunek emongo dozkuza salpenak. Ni pentsaten dut, lehelau kontestualize behar dugula zein dan bizi dugun egoera. Aurten bez, horitzarrez pandemize markariko beste ude bat bizitzie egokituko jaku. Danotak igun lez, egoeriek aurra pausu batzuk emon dauz, emoten dau, obarantz guzela, egize da ondino zuhurtzizegaz eta modu solidaizuen jokatu behar dugule orduen, lehenik eta behin udaletik egin gura dugun deize horti dator. Oberantz guez, egin dugun esfortzue gaitik. Oberantz guez, gizarte modure uki dugun kompromisu gaitzik. Eta oberantz juten jarraituko dugu, beti be, kompromiso horreri eusteko gaitasune badakogu eta seguru baietz. Beraz, zuhurtzize eta solidaridadie hori da eskatzen dugune. Horrek, zelanez, udeko jaizek eurepe beste modu batera ulertutera eruen gaitzu zen orain urtebete eta bideo horretan segidu behar doguz. Hau da, ezin izango dugu ospatu jaizek, behintzet, azkenengo urtietan edo orain arte ezetu dugu zen moduen. Jente pilaketak ebite behar doguz eta injarrien dauzen segurtasun eta osasun neurrizek bete eta bete arazi behar doguz. Hori izango da kontestu nagusi. Orduen, testu inguru hau aurkeztu zan jaibatzordien be, Alasne daue hemen, jaibatzordien jaizek antolatuten eta udeko ekintzak antolatuten parte hartuten dauin eragileen aurrien, testu inguru hau kontestu hau azaldu zan, eta bideo horretatik erabaki izan zelanez, alde batetik ustailien dako guzen Madalen eguneko jaize eta irailien dako zen Andra Mari eta Santa Eufemia jaizek be, bertan bera itzitzie behintzet jaizek ezetuten dugu zen formatu horretan. Alan eta guztiz be, udalonek eta herri honek konpromiso bat dako, kultur eskaintza zabal bat lantzen juteko, hau da, herritarrak herrizetaz gozatzeko eta berton bizitzeko aukera desberdinek sustatuten juteko, eta, pandemizek albideratuten dozkune einien normaltasunerako pausuek emoten junbidu. Orduen, gaur aurkeztuko dugun egitarau honek, uden kulturaz eta isialdizez gozatuteko eskaintza aurkeztuko dugu, eta horretan lanien ibili gara udalmodura azkenengo hilabetietan. Esan duten moduen eta labur bildu sakontasunetan sartu aurretik jaizek betiko modure ez, modu seguru eta antolatuen egin daiteke esan ekintza bikaineko kinguz udeo zuen zehar eta baitxebe jaiegun horretan. Musikie, kaleko zinie, antzerkize, ume eta gaztientzako tailerrak eta abar okinguz bermiotarrok geure herrizez eta udiez gozatuteko. Beraz, Alasne Zumetak esan dako moduen emongozkuz azalpen gehiago zertzuk eukiko dugu zen, eta emetik aurrera be, gauzek antolatu ala aurkezten jungo ariez. Eta orain nik udien, ustailen eta bustuen antolatute daukaguzan ekintzen aurkezpen egingo dut. Lehenengo ekintzie izango da jazaldia. 23. jazaldia eukiko dugu, igaz ezin izan gendun egin, aurton barriro be 23. ekitaldi horreri ekingo dutxagu. Ales Monfort, Triok, Eman Nagi Kintek eta Aizea Martiartu Kuarterrek plazaratuko dute euren errepertoizuek kafe antzokizen ustailek birarte. Hildo beretik, ustailen 9 eta 10 Gorefest eukiko dugu urtietan egiten ibili diren moduen, fantasiasko eta beldurrezko 20. zinemaldia ospatuko da, metraje laburreko 9 filme izango dira ikusgai Nestor Bastarretxea aretuen. Sarrerak Kutxabanke eskuratu ahal izango dira. Uztailean 14 Frantzisko
ikastetxeko patioan burutuko den umientzako kale antzerkiz eukiko dugu. Markelineren Chef Natur ikuskizune. Hemen be edukiera mugatue izango dugu, 100 lagunekue izango da, eta antolatute egongo da aurretiz. Aurretiz hartuko dira bertarako sarrerak. Uztailen azoka be diska eta liburu azoka izango dugu Lameran. Uztailen 16tik 25. Eta gero, igez hasi gendu zen kaleko ziniek emoten, eta aurton be jarraitu egingo dugu ekintze horrekaz. Aurton, Uztaileko 3 barikutan, 16en, 23en eta 30en Goiko plazan, 3 emanaldi emongo doguz, eta hemen be 100 sarleku egongo dira pelikula bakoitzien. Uztailen 24en, Eskandinaviako rokaren doinuek zabalduko dauzen herriko adar taldi eukiko dugu. Kontzertu bat eskainiko deuzku Goiko plazan. Uztailaren 29en, beste de musika saio bat, beste erabatekue, oraingo honetan Urdaibaiko organoak jaialdia ikusteko aukera izango dugu, San Francisco eleizen. Hugo Esparru organistak eta Antonio Mura trompetistak euren elkarlana plazaratuko dabe, eta ezin aukera hobie akustika onbat entzuna izateko. Eta Uztaileko egitasmoagaz bukatzeko, Uztailen 31an Bermeoko abesbatzak Habanera kontzertue eskainiko deuzku Santa Maria eleizen. Hau, Uztaileri jagokonez. Abuztuegaz jarraitzute, abuztuebe indartzu hasten dugu, urtero antolatzen dugu, daletik antolatzen dugun nazioarteko musika astiegaz. Hilaren 2tik 6 izango da, aste hau, eta Santa Maria eleizan izango da. Hemen be